Maiderrak amets batekin datoz, edo behintzat ala dio euren kantuak. Alaitz eta Maiderren amets bat kantuarekin datoz, ilusioz, lehenengo aldiz kantarin parte hartzeko, eta uste dut hauek ere, kamiseta guztiak eta berdinak ekarri dituztela. Honena, kantuan eta dantzan ikuste izango denez, txalo bero batekin, eta ulagainera, igo daikezen eskateko diegu. Apa kuadria! Txalo Beroa, Izarrak taldea. Oso ondo ekipo, etorri nirekin. Bueno, zer moduz, Fonda? Ondo? Aurrera, aurrera. Ondo? Bai. Bai. Nerviosa zedeten pizkatxe bat, etxin. Bai. Aurrera begira, bai. Zuk ez? Eta zuek? Bai. Eta zu? Bai. Zu? Bai. Nervioso? Bai. Guztien nervioso zu baino ez. Oso ondo, bueno, eta zelan joan dira zuen entzaioak, orduan? Ondo. Ondo? Bai. Bai. Eta kanta ikasteko zailtasunak izan dituzue? Letra zen zaila edo ez? Pizka bat. Vale, eta aurretik ezagutzen zenuten edo ez? Ez. Berria. Bai. Bueno, oso ondo. Eta laguntza izan duzue? Bai. A ber, zeinen laguntza? Aita eta amik. Oso ondo, oso ondo. Bueno, neskak, pues emango diogu paso azkenengo taldeari, bale? Gaurko azkenengo taldea etorriko da. Así que txalo bero bat aientzat mesedez, eta bagoaz besteen bila, bai? Primera nahi, oso ondo gerarte!